Gaur berriz lol. Bine bobot bat botako egu. Ranket bat arau bakar batekin. Gure txampa. Azkeneko txampa. Elo.rip orrialdeak aukeratuko. Ezin du izan gure rol horren txampa. Lehenengo euskoiena. Adetia. Kain, zei egotzen da Kainekin? Zei egotzen da Kainekin? Beitu aina. Zer? Nez kantatzen. Honen aurka, tope! Blet! Venga, euskoi, haupa euskoi, hortxe! Zer kintzu, erkin. Eske pila bat kentzen diatetik. Nola eskibatzeten, Tilingoet! Ha! Ez! Igual gure konpoa ez da oberena, A muerte oain, a muerte oain. Osa, oain aldegu behaiekin. Ulti? Bai, ulti dakat. Ezakin nola erabiltzen da, pero ulti dakat. A muerte da! Nondo? Ahí va, ella botatzen. Iko da nire zini. Paretatik! Ezakat! Paretatik! Kontuz, ulti! No! Torri, hilingo ego. A ver, Gindi, mesedez. Gindi, mesedez? Mesedez? Joder, guarba jarri dit! Jale! Nola jendeak surrender nahi zunin, eta ez diguten utzi partida hau fundamentuz bukatzen, beste bat botako dugu. Euskoien ADCA zein izango da? Tane suporta? Horrea, ez? Zudakazu guen? Erosingo. Euskoi prest zaude? A ber, hasiera gogorra izangoa, eta bukaera ebai. Bine igual hilitena! Euskoi bakizu partida honen ondoren banatengo egotera loletik, ez? Vale! Arauanak ez du funtzionatzen. Etxeko jostun hobena. Txarra naizena hau. Etxeko jostun hobena. Euskoi juar intin. A ber, lolea jolastea ja denbora galtza baldin bada. Hau zer da? Korri! Zagata! Etxeko jostun hobena. Laguntza mesedez! Flash taktikoi ez da oso taktikoa izan. Inhibidoria! Irabazi aldegu hain txibertan? Txegu, zeitegu! Urduria inapartzen! Ez! Terror